uste dute importantea dela gaurko egun honetan azpimarratzea, azkenengo greba egin genuenetik jaso ditugun berriak ez dira onak izan enplegu publikorako. Esan beharko dugu negoziazio kolektiboa erabat geldirik dagoela, eta gainera beste instituzioetatik etortzen diren berriak ez dira onak. Ez dira onak, ez dituztela ekartzen benetan enplegu publikoak behar dituen irtenbideak eta soluzioak, ez? Guk behin eta berriro aldarrikatzen ari gara, gaur egungo egoera hau sortu dela, instituzioek sortu dutela, behin-behinekotasun tasa handia eta jasanezin hau instituzioek sortu dute, ez da kasualidade bat, da oso neurtuta egondan politika bat, enplegua suntsitzeko eta zerbitzu publikoak ahultzeko, eta beraiek sortu dute arazo bat orain konpondu behar dutela. Eta konponbidea etorriko da, tokian toki, azterketa on bat egiten baldin bada, ze beharrak ditugun, zeintzuk dira, inkorporatu behar diren lanpostuak eta nola egonkortzen ditugu lanpostu horiek. Gaur egun 60.000 langile ditugu ezohiko egoera batean, bere etorkizunarekin ez dakite bere bizitza nola planteatu eta eskatzen diegu instituzio ezberdinei eta alderdi politikoei benetako soluzio bideak negoziatuta eta adostuta sindikatuek. Beste alde batetik ere ikusten ari gara, privatizazio politikekin ez dutela bukatu, okerragoa da, oraindik ere privatizatzen ari dira zerbitzu esentzial batzuk, eta hori enplegu suntsitzea da, enpleguaren aldeko apostu bat egin beharrean, enplegua suntsitzen ari da. Horregatik pentsatzen dugu inoiz baino beharrezkoa dela, langileek mobilizatzea eta behin betiko soluzio bideak eskatzea. Ta bide batez ondota euskaraz, hartatuko gaituztenak, triara helarai, hartatuko gaituztenak.